Sazua txarrin hoitutuk huberxenak, ordin, eta zer nahi jan liok, lo zer haik elkitzen dela eluretik iziariko zeradik, gosia eta garri edo nahi badak. Ordin, eta butila, hartzen duzi butila, holako butila, plastiko butila, egiten duzi bortabat, holaxe, nabelaikin, muztuik, eta goitixi altxatzen duzi, igandan de peti gora. Geo bagnen, zakten duzi, nik grenadina zakten diat, zain diat gurta azkardin, eta ordin, grenadina, etgo garrardu biera, zaten duzi, bortan alde pila, hola, ordin, hor sartzen delaik, sartzen duk, piti goa, mena geho, ez duk abo elkitzen ahal, ez baita hunata rajiten, hori hor txegoiten zaizie, eta akitun duen, itotzen duk. Eta guai atzamanik den lozera duk abia bat gutigo? Bai, hori din, berdikaren lozera, negi gandin lurpin lozerak, hua fondatriza duk, hua duk eregina, eregina eta jabian abia zalia. Haik erritantik hiu lau bost rautze, egiten nikolako kokon bat ikusten bat duzie kokon jipi bat ziren garrazin ozera, da rikasegin, arrun bardik eta dezegin. Eta ordin haik, jipika erritantik, eta go egiten teik holako balu heli bat handitzen teko. Ordin, zien esku.